azkarrean, non leku batetik bestera ibiltzen garen, non beti presaka gabiltzan, non informazioa berelakoa izan behar da, non zeo zer behar deule YouTubea, Googlea juten gea, edo azken bola hontan adimen artifizialea juten gea dida baten erantzunak jasotzeko, importantea da hausguneak izatea, gelditzeko, lasaitzeko, gurekin berriro konektatzeko, besteekin solasean aritzeko eta hausnartzeko. Eta horretako hain zuzen ere sortu zen 2021 batean mintzoka. Eta ez da kasualidadea hemen mintzoka ospatzea. Hemen industriaren museoan, hemen goterleku hontan ikusten zuen nola arratsalde euritsu hontan, hemen babesa jaso izan deule, kanpoan euria egiten zulako. Eta hemen sortuko dugu giro bat, giro gozoa, giro kolektiboa, hainbat lagunak hemen bazaudetelako, eta giro hortan ekarri izan ditugu gonbidatu batzuk. Haien gogoetak, haien hausnarketak, haien bizipenak kontatzeko eta haietaz gozatzeko. Beraz, lehenik eta behin, eskerrak eta zorionak luzatu nahi dizkiot Portugaleteko udaleari eta Euskara Zerbitzuari ausarta izateko hau bezalako arnazguneak sortzeko eta denboraren poderioz indartzeko eta tinko jarraitzeko. Beraz, eskerrik asko bene-benetan. Eta eskerrik asko zuei, etorri izan zaretelako, entzun izan dezuelako gaurko egunean hemen egongo ginela, lusapena edo gonbidapena lusatuta zegola, jaso zu eta hemen edo ona etorri zarete aber zer gertatzen dan ikusteko. Eta era berean, eta hau oso importante da, euskaraz nola aritzen garen eta nola aritzen zareten zuek ere ikusteko, euskara defendatzeko. Aurtengo mintzoka, nehi deitu zidaten oain dela hilabete eta erdi, aurtengo mintzokaz berbaiteka, eta zen zidaten, Carlos, leloa doinuaren baitan da. Eta pentsan, jo, ze lelo polita, ez da? Eta zan ziaten, ardatzen nagusia musika da. Eta musikaz, pentsatzen hasten zarela, lehenik eta bien esaten duzu, jo, eske egia da, oso gai aproposoa da, musika oso presente da gure egunerokotasunean. Bidaiatzen deule, kaletik juten garela, irratin entzuten garela, sukaldatzen dugun bitartean, musika gurekin askotan dagoelako, ez da? Eta oso gai interesgarria izan daitekela hausnartzeko horren harira. Baina hori baino importanteagoa da bada, musikak zer garrantzia dauken. Musika, ohartzen baldin bagea, baloreak transmititzeko balio do, ohitura eta kultura mantentzeko balio do, ez alda polita ikusten dugunean, komunidade bat sortu izan dugula musikaren inguruan, eta bapatean abesti bera belaunaldi desberdinek abesten dabela. Eta esaten dezula, bueno, hemen zeo zer gertatzen ari da, ezta? Musikaren inguruan komunidade bada. Eta ez ahaztu, musika ere balio duela, sentimenduak, emozioak transmititzeko eta hizkuntz unibertsala dela. Garai hontan, non nahazten ari gara jatorri desberdinetako pertsonak, musika izan daike baliabide bat guztiok elkar hobeto ulertzeko eta elkar hobeto bizitzeko. Eta zer esango dugu musikaz hitz egiten dugunean, Euskal Herrian hitz egiten dugunean, eta musikak euskararentzako zer garrantzia duenean. Musikak balio do euskara sendotzeko, gaurkotzeko, edatzeko, lau haitzetara esateko Euskal Herrian hizkuntz propioa dugula. Ni bakit gaur, hemen zaudeten askok ikasten duzuela euskara. Eta asko eta asko ni neube prozesu hori jorratu izan deula. Ez galdu inoiz burutik euskara oso bidai lagun ona dela. Ikasteko, sozializatzeko, beraz musika eta euskara uztartzea benetan idei oso interesgarria iritu zitzaidan ditu zidatenean. Baina bitxu, lelope politonen pean, doinuaren baitan, soinuaren eta erritmoaren bidez bizitza bat egin duten lau pertsona zoragarriak ditugu hemen. Nik oraintze ezagutu ditut, baina dela ordu bete ezagutu izan ditut, baina ja nabaritzen duzu hor zehozer dagola, ez da pasioa dagola, bizitzari nola aurre egiten diote, eta jakin badakit kontakizun asko badituztela.
haiek ezetxe esaten dabela, baina ikusiko duzuen nola hainbat eta hainbat kontakizunak badituztela. Karteletan ikusi duzuen nortzuk diren, ni dena dela nortzuk diren aipatuko ditut, ze haientzako txalo zaparra da bero bat eskatu nahi dizkizuet. Haiek dira Zuriñe Hidalgo, Jon Alonso, Afrika Biban, Joseina Etxeberria, txalo bero bat lauentzako. Beraz, gaurko saioaren egitura oso simplea izango da. Bata bestearen atzetik eitxe egingo do, bukatuko dutenean, txanda bat irikiko dugu, galderak egiteko, hausnarketak egiteko, zuek nahi duzuna esateko, bale? Beraz, gehiagorik gabe, basiko gara, oso persona, nik uste Euskal Herri musika munduan oso berezia izan dana, ezta? Nahi izan zidatenean, Carlos, gonbidatu bat, Zuriñe Hidalgo da. Zuriñe Hidalgo. Gasteiztarra. Aurre hizkuntzako ikasketak egin zituen eta garai baten horretan arituzun, baina beak txikitatik argi zeuke musika bere bizitzaren erdigunean egongo zala. 12 urte zitula, betizun programan ja agertu zan, imaginau, 12 urte zitula, 16 urte zitula lagun batzukin musika sortzen hasi zan, eta ja 20 urte zitula hasi zan, ja esian, pop rock taldean, horrek suposatu izan duenarekin euskal musikarentzako, ezta? Hor 11 urte eman zuen, eta horrein proiektu desberdinetan dago. Bata da bakarkako proiektu bat, Kalanaiz izeneko abeslaria da, bere azkenengo edo lehendabiziko singela Barkatu titula oke, eta entzun nun, barkamena eskatzen diola musika berari, 4 urteetan musikatik pizka bat urrun ibili dalako, ezta? Ikus dezagun musikak zer garrantzia duen berarentzako. Baina berak esaten zidan, Carlos, baina niretzako momentu hontan oso proiektu importantea ere bada enraizadas. Eta galdetu diot, eta zer da enraizadas, Zuriñe? Eta berak esan dit, emakumentzako akelarretxoak egiten ditugu. Mundu zehar egiten ditugu, ni zurtalur geratu naz, baina beno guzti honen berri emoteko Zuriñeri emango diotitz, nahi duzunean Zuriñe. Asko. Bueno, arratsaldeon danoi, lehenik eta behin eskerrik asko, ze konstiente eginen esaten genuen, ama, ez dakigu jendea etorrikoan edo ez, hasi da euritzia, eta karo, ordu hauetan ja ilun, euria, igual, goxo zeundeten hor zuen etxeetan, hasi eskerrik asko, gerturatzearen eta ona etortzagatik ez, gu pixkate entzutera. Aitortu barra dakat, esan ziatenean, eta gaur bai berriz ere behari galdetu diot, orduan, 15 minutu ditut? Bai, igual batzuentzat, da como 15 minutu, pilo bat, ez da, niretzako zan, ama, nola laburtu 15 minututan, niretzat musikak hartzen duen guztia, ez? Eta ze kontatuko diet, kurrikuluma kontatzea, nire bizitza kontatzea, uste dut kostala oso interesgarria, ez? Igual beste gauza batzuk bai interesgarriagoak dira. Orduan, hor, hausnartzen eta niri askotan hobekien etortzen zaidana da el que fluya, ez? Guazen ikustera ze ateatzen dan. Eta, por supuesto, bakit azkenengo momentuan baduzuela tartetxo bat galderak iteko, baina mesedez momenturen batean norbaitek nahi baldin badu, moztu, ni hasiko naiz hitz egiten, baina moztu eta edozein galdera duzuela, bota beldur barik, bale? Esan bezala ni, oso gaztetan hasi nintzen musikaren munduan, baina niretzako badaude oso momentu esanguratsuak, eta nire lehenengo kontaktua musikarekin nik uste zala nire amonarekin nengoenean. Nik nire lehenengo kantak ikasi nituen nire amonari esker eta nire amonarekin. Eta kanta hauek gaztelera ziren, zen nire amonak etzekin euskaraz. Ni nire gurasoek ere ez dakite euskara. Gasteizen jaio nintzen, baino nire bizitzaren zati handi bat Nafarroan egin dut. Nafarroko herri batean, Zizurren
hasi eta ezin nintzan, eta egia da, momentu horretan, herriko egoera nahiko, erdalduna zala, ez? Orduan, bere garai horretako zuriniri esanez gero, gaur hemen egongo zara, ez dakit zenbat pertsonen aurrean euskaraz egiten, eta gai izango zara hau egiteko, ez? Pentsatuko nun, ni de palo. Eta berdina musikarekin, hemendik urte batzutara, sortuko dituzu kantak euskaraz, ez? Ostra, ezakit gai izango naizen hau egiteko, ez? Eta bai, azkenean, nik uste gogoa baldin badago eta intentzioa baldin badago, dana lortu daitekela. Eta nola lehen bai komentatu duzun, hemen zaudetela euskara ikasten ari zareten pertsona desente, hemen bai nire erreibindikazio txiki bat, askotan ematen duela euskaraz egiteko edo superondo egiten duzu, edo bestela ez egin, ez? Eta nik esaten dut, importanteena hori da, ez? Hitz egitea. Ez eta hanka sartu, akatsak egin, bakoitza dakan errealitatea, eta irekita egotea akatsak egiteari ondo dago. Gero beste bai, errespetu horretatik eta gozotasun horretatik jasotzen baldin badugu, ez? Orduan, superpolitia iruditzen zait, hemen bai egotia pixkatanistasun hori. Total, itzuliz musikara, eske hau da nere bizitza. Karo, gauza bat dago bestearekin lotuta eta gora etortzen naiz. Esan bezala, ni amonarekin hasi nintzen, eta heldu zan momentu bat, nik sentitzen nula beharra, orain arte, momentu horrera arte, 12 urte horiek bete arte, nire logela barruan egiten nituenak, kanpora ateratzeko. Nik kantatzen nuen nire logela barruan, eta etxean inoret zegoenean. Enun nahi, inor ni entzutea, ez? Enuelako nire buruaren gan konfiantza handiegirik, gustoko nuelako kantatzea baino, ez daki zergatik, pentsatzen nuen enuela ondo egiten, eta hauek gauzak, no? Nos puede sonar un poquito. Bien. Momentu batean, egun batean telebista ikusten ari nintzela, nik beti diot nire buruan alako kortozirkuito moduko bat egontzala, ETB-en luzatu zuten alako iragarki super erakargarri bat, rollo, bestea gustoko baldin baduzu, apunta zaitez, ez dakize. Eta esan bezala ez, ni oso lotxatia nintzen, oso insegurua bebai, baina momentu horretan zerbait hor barruan mugitu zen, hartu nun telefonoa, apuntatu nintzen casting batera, eta nola maitu zen, hemen nago, musikaren inguruan, hitz egiten. Ondo juntzan. Gero bideo honetan, obviamente, gauza ez asko jaso ditut, eta ez da dana izan superpolitxe eta supererraza, baino baio hartu naiz musika, nire aitak esaten dit, eta azken urteetan nahiko aldenduta egon naizela musikatik, badago, askotan ematen du ezetz, baina nire aitak daka oso begi ona, eta duela ez asko esan zian, zuri, somatzen zaitut pixkat triste. Eta esan nion, bai, somatzen pixkat argitxo bat itzalita eukiko bazenu bezala, ez? Eta usted, dala, hori, denbora asko dara mazula, ez kantatu gabe, ze jarraitzen nun kantatzen, baina azkenean musika hori da, ez? Partekatzea. Eta nik uste musikak pertsonak konektatzen dituela. Eta arrazoia zekan nire aitak esan bezala esian utzi genuenetik, 2021 urtean, pandemia, maskariak, jendea eserita kontzertuan niretzako izan zela kriston drama, en plan zer da hau fatal, guazen, jazta ez, listo. Eta ordutikan, burua eta energia eukietela beste kontu batzuetan, bai, somatzen nun hor, faltan botatzen nula hori ez. Eta beharrezkoa izan dut edo sentitzen nuen bai pixkat aldenduta egotea, ze musika bera zoragarria da. Baina gero dago musika industria. Hori dala, beste meloi bat, orain ezakadana denbora irekitzeko eta kontatzeko. Ezakat denborarik. Baina bai sentitzen nuen, urte hauetan guztietan musikari bezala eta emakumea naizen aldetik, emakume musikari bezala, ez? Gauza asko gertatzen direla oholtza gainean, ez? Gauza asko oso politak eta bestein bat, ezain politak, ez? Eta oso ondo erakusten digute,
txiki-txikitatik gainera ez, da nire kasuan telebistan, berdin du ze gertatzen dan, ze leloa da show must go on. Berdin du, danak. Orduan karonik hori superondo ikasi nun, eta nintzen una krak, estenatoki gainean berdin du ze gertatzen dan, zeni aurrera, oso ondo. Non geratzen ziren emozioak eta hor bai gertatzen ziren beste gauza batzuk? Pues pentsatzen dut hor gorputzaren zati ezberdinetan kontzentratuta bezala, ez? Eta naiz honetaz kontziente izan, musika utzi dudan arte. Eta pixkat egin dudan arte, hau ez, perspektiba apur bat hartu, eta klaro, igual, denbora luze bat, holtzara igo babe egonda gero igo, eta bapatean, dana sentitu bapatean, da, ostras, ke movida, ez? Ke movida, bai, ordun musikan eretzako, o musikak dazka, edo hartzen ditu gauza pilo bat, musika bera da zoragarria, eta ni hola naiz zoriontsu, ez? Kantatzen. Hori da txikitatik nire pasioa izan dana, eta gaur egun bai, naiz eta oso saltxera izan, eta gauza pilo bat egitea gogoko dudan arren, hori da nik uste mundu honetara egitera etorri nahi izena, eta benetan zoriontasuna ematen didana, ez? Eta uste bai, bizitzak askotan jarriko dizkizula traba ezberdinak, bai egon nintzen ahots kordetan arazo pilo batekin, baina, bueno, pues, zuen kasuan bezala eta bizitzako alor ezberdinetan gertatzen den bezala, bueno, pues nik uste hor beti daudela erronkak, ez? Aurre egiteko eta batez ere aurrera jarraitzeko benetan hori dalako maite dezuna, ez? Abisatu mesedez, 2 minutu falta direnean, porque fatal, Ja da, ja. Bost. Orain bapatean dana sartuet kontzentratuta, eta orain soberan eukiko. Ez. Eskerrik asko. Orduan, karo, nik zuei ze kontatu musikaren inguruan, orain hain naizela pixkat itzultzen, ze behar nuen itzuli, eta bueno, mundu dakat sentsazioa, eta nik uste igual sentsazio partekatu bat izango dala, ez? Mundua oso azkar doa, oso azkar, bizi gara oso estresatuta, nire atea naiz honea hitz egitera, eta ez, jarri naiz nahiko ritmo azkarrean, hoi nahi naiz pixkat geisten. Daka sentsazioa bebai, dakagula kontsumitzeko, bueno, azkartasunak bebai eramaten gaituela ontara, ez? Gauza bat hartu, kontsumitu bota, eta hola etengabe. Eta musikan bebai, karo, ni bai, itzuliko naiz musikara, eta batean, benetan itzuliko naiz musikara, zer suposatzen du musikara itzultzeak, ez? Ez dut nahi berriz ere joku honetan sartu, ez? Edo ez dut nahi kantak, fabrika batean egongo baniz bezala, egin, eta produzitu, eta bat atera eta gertatu zaitez, single hau atera etela, edo atera nuela, ekainan, eta ja, elkarrizketetan inkluso atera berri, eta, bueno, eta noizko hurrengoa. Eta niko, baina gauza bat, eske hau ja, jaio berri bat da, osea, honen inguruan etorri geha hitz egitera, ez? Orduan, karo, ze zaila den, zen ere erronka hori zan, bale, itzuliko naiz, musikaren mundu honetara, pixkat oindikan nire resistentziekin, eta nola bilatu azkartasun honen barruan nire modua, nire ritmoa, ez? Orduan, izaten ari da, txungo que te cagas, osea, baino super txungo, eta karo, eta peitu ja dago jendea ateratzen dazu, bale, zuri, venga. Hau da beste ritmo bat, konstiente naiz, ez dala, baino, bai, bada, ez? Orduan, bueno, ni naiz pixkat sinisten duen horietakoa, badaudela, ez? Gauzak beste modu batera egiteko, eta musikaren kasuan, bai kontsumitzen degun edo entzule bezala, ez edo kontsumitzaile pixkat itzola, ez dut gustoko, baina bai entzule bezala eta baita sortzaile bezala, ez? Igual buelta bat eman beharko geniokela honi. Ordu ninago, aurkitzen naiz, ointxe bertan, momento reconciliación, hori ez, bai, buelta bat ematen, karo, jendeak ja,
igual ezagutzen nautenek ez, entzuten duten ere izena, eta jadakate, pues, pixkat enkasiatzen naute ez, zurinek egiten du hau, edo zurine da hau. Eta horre bai, ohartu naiz ez, zenolako, eta orain nola egingo dut, eta nahi baldin badet aldatu eta beste gauza bat probatu, ostra, igual jendearentzat izango da pixkat hola, eta batzuen kasuan izan da, ez? Aurrekoan lagun batekin komentatzen nuen, mezu batzuk jasotzen dituela, eta pertsona batzuk esaten ziaten, eske nik nahiago nuen esianeko zurine. Eta diot, eskerrik asko, ze horrek esan nahi du, gogoko zenuela esianen egiten genuna, baino ez dago, nik uste, bizitzan dana juten garela aldatzen, beti dagoela gure parte bat orain garen honetan, ez dago lehengo zurine edo oraingo zurine, ez? Eta aldi berean, ze politxa dan, musikan bebai, jolastea. Jolastea, gauza berrik probatzea, eta naiz eta askotan igual bertigoa edo beldurra sentitu arren, nik uste askotan, hori, beste hainbat esparrutan gertatzen dan bezala, ez? Ez dakit, nik askotan esaten dion nire buruari, ostra, nik uste bizitza, behintzat gorputz hontan, egongo gara behin bizitza hontan, orduan dazkagu bi aukera, ez? Bizitzea, hori, pixkat helduz gero zea horrei, edo, bueno, goazen probatzera, goazen bizitzera, konstiente izanek batzuk gustuko izango dutela, eta beste batzuk ez, eta eskerrak, ez? Bakoitzak bere gustuak dituen eta por supuesto aukera baketa bat egiten duela norberak. Baina zein ederra den eta zeinen ondo sentitzen garen, ez? Egiten degunean benetan, guk egin nahi deguna eta benetan momentu horretan sentitzen deguna. Ez dala erreza, eta hori bebai beste erronka nahiko handi bat dala, ez? Ja.